lehorrena, ez? Hemen aspaldian urik ez dute ikusi, Ez. Euskal Herriko basamortua omen da bata. Tokirik euritzuena, bestea. Nik ez dut konparatu beste estazioekin, baina euritsuenaz bada euritsuenetakoa seguro. Marroiak eta horiskak osatzen dute Bardeako postala. Oso fuertea, indarrakin sartzen dena. Berde kolorez jazten da aldiz, Artikutzako argazkia. Nafarroa da, Goizuetako lurretan dago, jabea da Donostia. Nik oinez bukatuko dut ba. Japa! Gero esan dute zea, Bardean ez dagoela aldaparik. Bueno. Euskal Herriko tokirik lehorrena eta bustiena biak batera. Bustitik lehorrera, gaur, bi errepidean. Estazio meteorologikoa daukagu hemen termometroak eta maximak eta minimak eta neurtzeko, eta gero urak eta hemen beste aparatu hauetan. Penintzuleko lekurik euritzuena. Hoi esaten da, nik ez dakit, guk hemen bataz besteko urtean 2500 litro dira, guk datori daukagu, nik ez dut konparatu beste estazioekin, baina euritsuenaz bada euritsuenetakoa seguro. Badakigu Artikutza Tokio oso euritsua dela, baina ni Donostian bizi naiz, eta Donostia ere, zerbait gutxi goite du, baina antzekoa ere, esan nahi, han eguraldi txarra badago, hemen ere txarra dago, eta nik uste, inguru hontan bizi geran guztiok, klima honta ohituta gaude. Hemen dauka pluviografoa ere, eta hemen adierazten du, orduak pasala, zenbat euria egiten ari den, ez? Baina ikuste zuen grafikoa nola igotzen ari den, euria egiten ari dago. Datuek ez dute ez gezurrik esaten. Urtarrilean Artikutzan 325 litro izan ziren, eta Bardean 50. Otsailean berriz, Artikutzan 287 eta Bardean 10 baino ez. Euria botatzen duenean batzutan oso gogor. Botzen du, hemen ez dago zirimiri edo antzekorik, baizik eta oso bortitzarekin jotzen du. Alderik nabarmenena apirilean eman zen, 308 eta 30 litro. Guztira, 2009 urteko lehen erdian, Artikutzan 1225 litro euri izan dira, eta Bardean 157 besterik ez. Bueno, El Pasora llegatu gara. Hau da, El Paso. El Paso da Bardetako sarrera naturala. Sarrera naturala edo antzineko sarrera, hor dator Cañada Ronkalezako bidea. Eta hemen 18an gertatzen dena da hori, sarrera zabaltzen dela. Lehengoan ikusi genuen, jende pila bat etorri zela, egun horretan egiten duten nolabaiteko hasiera ofiziala, ez da? Bai, hori da, zabaltzen da beda esan daitekena, maiatzaren bukaera arte aukera daukate ardi guztiak, Erronkaleko edo Salazarreko ardiak daukate aukera berton negua pasatzeko eta udaberria. Eta hemen belar askorik ez dute jango bardiek. Baina konturatzen bazara, ikusten bat duzu hemengo aurten landatu diren soroak, gaur geldituko dira landatu gabe. Hemen izaten da urte bat landatu, urte bat... Atxeden ematen zaio lurrari, ez da? Eta hemen dauka lastoa eta hori beraiek jateko. Ziur nago enararena eta oraingo hau lotuta daudela. Aztu horian, Gazte hauekin zer gertatu den jakitea lortzen badut, nire ezparena ere argituko dut. Zer egin behar duzuzuk? Horrentxe bertan ari naiz, Balbe mendien sartzen. Balbe mendia beben grabeta izan da, ez? Bai. Telebistan Antonio, Fermin, Rosa eta kuadrilak hartu zuen Pascual eta Mariaren tokia. Artikutza Euskal Herri osoan ezagun egin duen Teresailean, Balbe mendin. Gure natur eskola daukagu eta honea etortzen dian gaztiak eta dana galdetzen dute, Balbe mendingatik da, etxeta sartzen dira nola da, nola estan da. Bestelakorik ere grabatu izan da Artikutzan. Azkena, Baso ilunean edo El Bosque de las Sombras. Baso horietan barrena ibili ziren gartzelatik iesi Segoviako Iesa pelikulako aktoreak. Albaniako konkista ere Nafarroako txoko honetan gauzatu zen. Santa Cruz. Eta Santa Cruz apaizaren bizimodua biltzen zuen pelikula ere hementxe grabatu zen. Bardea bera ere maiz izan da zine eszenatoki.
road movieak grabatzeko gunea proposa dela eta airbagen zati batzuk bertan filmatu zituzten. Dirua nahi duzu, baina Sousarekin kontuak konpondu gabe. Extralurtarrak ere iritsi ziren akzion mutante pelikulari esker. Eta James Bond berak ere mundua nahikoa etzela eta bardean egin zuen geldialdia. Udazkena da bardeara inguratzeko garairik aproposena. Udako eguzki kiskalgarritik iesi eta negu parteko ziertzoaren babesean. Basamortuarena itxura baino ez duela ikusiko du bertaratzen denak. Bizi asko baitago lur lehorre talatzonen gainean. Urak berak ekartzen du bizia artikutzara. Urak egin du presiatu lursail hau eta urak berak busti ditu bertako basoak. Errekorrak errekor, euritsua da tokia, oso euritsua. Baina euriak berak ere xarma berezia hartzen du halako ingurune batean. Argi dago, ondoloen.